Zumaiako herri eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. BHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako herri eskola. Eskerrik asko. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako herri eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Agera bihurtu da, lehen zen abagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez
etxekoa zara, denok egiten dugun, denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Agera bihurtu da, lehen zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez ale
Zumaiako Herri Eskola, Euskal Eskola Publikoa. Aldaketa garaia da Zumaiako Herri Eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzkizpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako Herri Eskola. Eskerrik asko. Zumaiako Herri Eskola, Euskal Eskola Publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako Herri Eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Agera bihurtu da, lehen zen abagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez
106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. Argi eta garbi entzun, iren buruan ezaten diren goza guztiak entzun. Ikusi eta ikasi, ez azan gero inoiz aukerarik ez duzula izan. Heldu, ondo heldu, ez galdu bidean, inoiz berriz ez duzun edukiko gauzak. Ikusi eta ikasi, eta ondo entzun. Hobeto heldu, ikusi eta ikasi, eta ondo entzun. Hobeto heldu. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. ¡Órale, Matilda! ¡Ay, Matilda! Otra de Jiménez se rían, estamos contentos, sobre quién y con no, cero vas a enfermar. ¡Ay, Matilda! Te dira, uniste en mi altera, en el día de barroa, arquendo no era. ¡Ay, Matilda! Aizkorritik errekakor datoz, ibai baten jaiotzera. Aizkorritik errekakor datoz, ibai baten jaiotzera. Brikolari buruan urolak lortu du bere izakera. Atsedenik gabeko bidaian, ordoa legazki aldera. Gero Zumarraga eta Aurretxuk irten diote batera. Gero Zumarraga eta Aurretxuk irten diote batera. Aizpurutxetik presakadoa, askotia zailaukanez. Azpetia hurrengo du baina nere deunerik ez. Plaza hori agurre esan dio, zestoatik doa parrez. Ira eta izarna zabala gurtu ditu eskuez. Ira eta izarna zabala gurtu ditu eskuez. Bideko osorik politena, ezagutzeko gogo du. Horregaitik olkiaz egin da bat-batean baiten mindu. Begiak malkoz beterik diot, denboraz nabil berandu. Zumaia biztan dago eta aiorain ereak egin du. Zumaia biztan dago eta aiorain ereak egin du. Señalatzen zizkidan
Kaixo egunon, hemen gaituzue astero bezala iskira miskira irratsaioa eskaintzeko prest. Herri eskolako ikasleok prestatzen dugun saio hau asteartero 17.9 frekuentzian eskaintzen dugu Zumaiar guztientzako goizeko 10 eta 10. Gaur 3 gelako neska mutilok prestatu dugu saioa. Bertan kukuaren berri emango dugu. Ondoren txori ezberdinen kantuak entzungo ditugu. Bukatzeko gaurko irratsaioko galdera egiteaz gain joan zen asteko irabazlearen berri ere emango dizuegu. Hau guztia abesti politez apaindurik eskaintzeko prest gaituzue, has gaitezen bada. Beraz, 3 bat aurrerakipo! Urberria zera, bagera bihurtu da, lehen zen abagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ezale goke, euskara litzean, bere garaia niño, siniztu ezean, asko pentsatu arren ezin zitekela, Zumaian badakigu euskara garela. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Kaixo, kukua maiatzeko kantari. Hegaztien munduan kukuarena izango da kantarik ezagunena. Urtero udaberriarekin batera iristen da gure basoetara. Ezagutzen bere inguruan hainbat kontu eta gauza sortu dira ezaera zarrak, ipuin kantak, lore izenak, kontakizunak eta baita erlojuak ere. Baina agian kukuaren egitekorik celebreena aulketarako moldatu duen portaera da. Zein da kuku emearen portaera? Kuku emeak beste espezie bateko hegazti baten abian bere arrautza bat uzten du eta beste hegaztiaren esku geratzen da txitaldiaren ardura. Jende asko kukuaren ostalari bakarra txantxangorria dela uste izan du, baina Euskal Herrian kuku umeak txepetxaren, bustanika zuriaren, leskari arruntaren, negu txiritaren, bustanigorriaren eta tuntunaren abian aukeratzen ditu bere arrautza ipintzeko. Aukeratutako ostalariak arrautzak errot dituela jakiteko kuku emea zelatan egon ohi da.
eta abi jabea ez dagoenean joango da. Bere arrautzak errotzera anetarako 10 segundu nahikoa izaten delarik. Baina bere arrautza jarri aurretik gauza harrigarri bat egiten du. Ostalariaren arrautza bat lapurtzen du, abian arrautza kopuru berdina egon dadin. Guztiek erantzuna baina nire itzala Egunak mendea, dirudi ordea zorionak kartzela bihurtu zorrela altatu bidea badago aldea erori edo estera naztu eta data elkarrekin data airean goa zuk nirekin data nik zurekin data Jolasean enbilen ilundu zenean, jolasean enbilen ilundu zenean, kukua kantuan hasi zen gauean, kukua kantuan hasi zen gauean, kuku, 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 kuku. Kuku, jolasean enbilen ilundu zenean, jolasean enbilen ilundu zenean, kukua kantuan hasi zen gauean, kukua kantuan hasi zen gauean, kuku, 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 kuku. Hamabi eguneko jaioko kukukumea 11-12 eguneko txitatzearen ondoren jaioko da, baina ostalaria beste txituak 14-15 eguneko txitatzearen ondoren jaioko dira. Beraz, kukukumea beste txitatzearen baino lehenengo jaioko dira. Zein da honen arrazoia? Kukukumea jaio berria beherala hasten da, arrautzei bultzaka eta abitik botatzen ditu 3-4 ordutan. Txita jaio berriekin topatzen bada ito egiten ditu. Jokaera honen arrazoia zera da, gurasordeak abiara ekarritako intsektu guztiak berarentzat bakarrik izango direla ziurtatzea. Horrela egun gutxitan kukukumeak erruzka indituko du, gurasordeen neurria. Jaio eta handik 4 eta 5 aste da hegaldi laburak egiten hasi eta abuztuaren bukaeran Afrika alferra joango da negua igarotzea.
Norbaitek kuku entzun aldu, dedudik bai Patrikan. Orain udaberria iritsi da, eta txoriak kantuan hasi dira. Hemen kukuaren ustalaria adi entzun. Txepetxa, uztarika zurria, Txepetxa, bostarika zurria. Leskarri arrunta. Negu txirita. Bustan gorria. Tuntuna. Goizero irrifarra ahoa, nekea eta negarra alboa, egunak mendea, dirudi ordea, zorionak kartzela, bihurtu zorrela, antatu bidea, badago aldea, erori edo estela. Data, elkarrekin data, airean goa, zuk nirekin data, nik zurekin data. Urte betetzen txanda iritsi zaigu. Kiara itxaso eta Nairak osatu dute apirilaren 15 maiatzaren 12 urte betetzen dituzte lagunen zerrenda. Begelako Paula Alkortak apiriak 16an 9 urte beteko ditu. LH Iruzegelako Ekai Leonek maiatzak 4an 9 urte beteko ditu. Lau Agelako Aiora Osak maiatzak 10an 10 urte beteko ditu. Eta Moaiet Dauok maiatzaren 12an 10 urte beteko ditu. LH Lau Begelako Eke Izagirrek apirilaren 28an 10 urte beteko ditu. Lau ze gelako Izar Zubimendik apirilaren 25an 10 urte beteko ditu. Aleix Ruize maiatzak 1an 10 urte beteko ditu. Eta Ekain Akarregik apirilaren 15an 10 urte beteko dituzte. LH Bost de Gelako Telmo Diazek apirilak 15an 11 urte beteko ditu. Eta Mai Jimenezek apirilak 29an 11 urte beteko dituzte. LH Bost de Gelako Ibai Arizagak apirilaren 18an 11 urte beteko ditu. Eta Enaitz Vicente apirilak 28an 11 urte beteko dituzte. Bost B Gelako Lier Ferratok maiatzak 1an 11 urte, Alba Rodriguezek maiatzak 9an 11 urte, Helene Manterolak maiatzak 5an 11 urte, eta Zara Alkortak
apirilak 26an 11 urte beteko dituzte. B. Gelako Xuban Landaluzek apirilak 27an 12 urte, Isaro Azpeitiak apirilak 30an 12 urte, Malen Akarregik maiatzak 12an 12 urte eta Unax Olibak apirilak 12an 12 urte beteko dituzte. 6. Gelako Ekait Tejerak apirilak 16an 12 urte, Jakes Mateok apirilak 13an 12 urte eta Oier Garziak maiatzak 8an 12 urte beteko dituzte. 6. Gelako Marina Rosajek apirilak 16an 12 urte eta Sarateriak apirilak 17an 12 urte beteko dituzte. Irakasleen urtebetetzeak ere baditugu. Martak maiatzaren 8an 58 urte, Maribelek apirilak 19an 60 urte eta Nekanek maiatzaren 5an eta Naiarak Egainak maiatzaren 6an 57 urte beteko dituzte. Eta Ainoa Arakistainek apirilan 22an 54 urte beteko ditu. Zorionak guztioi! Ondo pasa zuen urtebetetzen eguna! Zorionak! Osasun onarekin beteaz jarraitzeko aurrera, berriro ere pozak txoratzen etorriko gera, maitasun loreak zuretzako ekartzera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Berriro ere pozak txoratzen etorriko gera, maitasun loreak zuretzako ekartzera, maitasun loreak. Denok itxauten zenuten momentu da heldu gara. Joan den asteko galderen irabazleak zein diren jakinaraziko digute. Eta segidan gaurko irratsaioko galderak egingo dizkizuet. Den asteko irabazleak hauek suertatu ziren: LH2beko Lukas Tabeika eta 6D gelako Amaia Redondo. Zorionak bioi! Erne deno kalderen unea iritsi da. Eta elkarrizketa adi entzun baduzue, errex erantzungo dituzue. Hau da, 3. eta 4. mailakoentzat galdera. Nora joaten da kukua neguan? Berriz errepikatuko dugu galdera. Nora joaten da kukua neguan? Hau da, 5. eta 6. mailakoentzat galdera. Noiz eta nun erruten ditu kukak arrautzak? Berriz errepikatuko dugu galdera. Nun errotzen ditu kukuak arrautzak? Erantzunak irratsaioa bukatu ondoren 3B gelara ekarri behar dituzue. Hemen gaude postutzen aitz, da ziurzu
da zer ondo aizelan digua. Bueno, iritsi da agurtzeko ordua. Irratsaioa zuen gustukoa izango zelakoan agurtzen zaituztegu. Mila esker guztioi. Hau izan da 3B taldekoak prestatu dugun saioa. Datorren hilabetean 3C taldekoen txanda izango da. Gogoratu Iskira-miskira irratsaioa 107.9 frekuentzian izango dela asteartero goizeko 10:10. Ondo pasa oporrak. Agur! Dantza eterralean, etxean zein kalean. Elkar bana dezagun, gaur gure pozalagun, batera gauta egun. Bizitzaren maitale, dantza eta kantu zale. Zuekin itxuan harmonia zoriontsuen, maitasuna partekatzen, laguntasuna loratzen, Euskara